Ahotsa nabarmena ez izaten saiatu zen, itxak arreta zebakiz eta haien arteko etenaldi luzeak eginez. Aita gozaritara itzuli zen, baina arrebak susurlatu zuen. Gregor, zabaldu atea arren. Baina Gregorrek ez zuen pentsatzen zabaltzea, eta postu egin zen bere bidaietan hartutako ohiturarengatik etxean ere gauez eta guztiak giltzaz iztekoa. Azteko lasai eta enbarazurik gabe jaiki nahi zuen, jantzi eta batez ere gozaldu. Ondoren hausnartuko zuen zer egin, argi baitzegoen, ohean pentsatzen egonda ezela zentzuzko ondorio batera helduko. Lehenago ere, sarritan nabaritu izan zuen, minzor bat ohean agian gaizki etxanda egoteagatik, baina jaikitakoan irudipen hutsa bihurtu izan zen eta oraingo sentipenak zertan geratuko ziren ikusteko gogoaz zegoen. Inolako zalantzarik gabe, ahots aldaketa hura ezen burutik beherazko txar baten seinalea, baino saltzaile bidaiaren ohiko gaitza. Erraza izan zen tapakia botatzea, gorputza apur bat konkortu eta ura bere kabuz erori zen. Baina handik aurrekoa zaila zen, batez ere Gregor hain zabala zelako. Besoak eta eskuak erabiliko zituzkeen bizkarra tentetxeko, baina haien ordez zangopila ura zeukan, etengabe batera eta bestera mugitzen ezin benderaturik. Haietako bat tolestu nahi izan ez gero, lehena zen luzatzen eta zangoarekin nahi zuena egitea lortu bitartean beste guztiak beren aldetik mugitzen ziren bizi-bizi eta mingarri. Ez nadin ohean alferkerian egon esan zuen Gregorrek berekiko.